Etorriak zeate. Ekin egingo diogu gaurko sari banaketa ekitaldiari. Aurtengoak 32. edizioa du. Urruzunotarrak gehituz izena duen literatur lehiaketak 32. edizioa du. Beraz, 1986an lehenengo aldiz antolatu zenetik euri pixka bat egin du, geroztik, ezta? Euri pixka bat egin du eta gauzak aldatu ere egin dira pitin bat. Lehenengo edizio hartan, seguru nago, inork etzuela Patrikan telefono mobilik, gaur zuetako askok bai, guk ere bai, orduan bide batez gogorarazi egin nahi nizuen, bai, oharra emana dago, hola zeharka. Aurkezpena egingo dizuet, mahaian bi lagun ditugu, batetik Luzia Torrealdai Andrea, hezkuntza berriztatzeko zuzendaria, eta berarekin Gari Berasaluze, idazle eta kazetari zarauztarra, aurtengo edizioko liburuari hitzaurrea eman diona. Hitzaldi bana emango digute orain, eta gainerako aurkezpenak eta oharrak geroko utzita Luzia Torrealdai zuzendariari emango diot hitza. Bueno, ikasle eta irakasleak, gurasoak, programaren antolatzaileak, egunon guztioi. Niretzat izugarri atsegina da, gaur goizeko ekimen honetan, zuekin egotea eta zuekin partekatzea. Ongi etorri beraz, Urruzunotarrak gehituz irabazleok eta baita ere Donostiako Udalaren Koldo Mitxelena literatura saria irabazi duzuenok. 3 lagun ditugu. Esan bezala, Urruzuno literatura lehiaketa 1986an antolatu zen lehenengo aldiz, azken urteotan Urruzunotarrak gehituz izenpean egin bada ere. Beraz, 3 hamarkada igaro dira dagoeneko ekimen hau martxan jarri zenetik. Oraingoan, aipatu bezala, 32. ediziora iritsi da. Gaurko sarien banaketa da, lan baten aitormena, lanon baten aitormena. Saritutako lanak jasotzen dituen liburuarekin batera, sariaren testigantza agiri batean jasoko duzue jarraian. Lehenago, hitz batzuk esan beharko ditut, espero dut oso luzeak ez izatea, aspergarria izan ez dadin ekimena. Ikasleen artean, euskaraz idazteko zaletasuna indartzea eta bultzatzea da ekimen honen helburua. Eta horren eraginaren ispilu dugu, Urruzuno saria irabazi izan duten hainbat neskamutil, egungo euskal idazle naiz kazetari ezagunenen artean daudela. Edizio honetan 103 lan jaso ditugu. Amaian 67 prosan, 67 guztira, prosan 54, poesian 13, B mailan guztira 36, prosan 28 eta poesian 8. 75 neskak eta 25 mutilek hartu duzue parte. Datuei erreparatuz, emakume bezala pozgarria da oso ikustea parte hartu duten emakumezkoen kopurua, baina era berean espero dugu hurrengo edizioetan lana aurkezten duten mutilen kopurua gehitzea, ia animatzen diren, hemengo batzuk bezala. Urruzunotarrak gehituz, literatura ekimenean, saridun gertatu zareten 20 gazteei, zorionak zuentzat delako aitormen hau. Zorionak era berean, zuen garapen pertsonalerako esese, euskarari eta euskal gizarteari egin diozuen ekarpenagatik. Gure hezkuntza sisteman helburu dugun bikaintasun ereduetariko bat zarete, benetan. Guretzat oso garrantzitsua gainera, arrazoi desberdinengatik. Doain berezia duzue literaturarekiko eta horrela demostratu duzue zuen ekoizpenekin, baina doain hori aberasteko landareak bezala ureztatzen jarraitu behar duzue. Beraz, hemendik animatzen zaituztegu, ekiozue mesedez, jarraitu. Zuen sentipenak, emozioak, istorioak paperean ipintzen dituzuenean, zuek gozatzeaz gain, guri ere gozarazi egiten diguzuelako. Guk ere, zuokin batera pena,
posa, beldurra, emozioa eta itxaropena sentitzen baitugu. Eta horrekin batera, irakurtzeko eta idazteko grina pizten eta sendotu egiten dozue zuen ingurukoen artean, gu barne. Gaurko aitormena eta zorionak zuontzat noski, baina baita ere zuen familientzat. Seguru nagoelako duzuen idazteko doain eta zaletasun honetan zerrikusi handia izan dutela. Azpimarratu nahi dut ere, nola ez, eskolaren papera. Funtsezko eragile bezala zuen ibilbide literario horretan, idazten eta irakurtzen irakatsi zizueten momentutik gaur arte. Urtero bezala, goraipatu nahi ditugu idazle gazte hauetako bakoitzaren atzean dauden eta egon diren irakasleak. Berezko jaiotasuna ez da gehienetan nahikoa izaten idazle berriak sortzeko. Landu, trebatu eta aberaztu egin behar izaten da berezko hori. Horregaitik ere, zorionak horren atzean ibili diren irakasle guztioi. Elgoibarko Aubisa baserrian, egonda nago gainera, irakaslean nintzeneko garaian, Urruzunotarren saridun izan zareten guztion artean egingo duzuen egonaldia izan da beste saria. Pedro Miguel Urruzuno Zalegi euskal idazlearen jaiolekuan hain zuzen ere. Disfrutatu topera, egingo duzuen literatura egonaldia klaseak hasi aurretik. Ondo pasatzeko, elkar ezagutzeko, lagunak egiteko, eta nola ez, ikuspegi literarioa laintzeko. Etekin handia atera eskaintzen zaizuen aukera paregabe honi. Eta amaitzeko, eskerrik asko programaren ardura izan eta lan egin duzuen guztioi, alegin bizia handia egin dozuelako ekimen honen antolamenduan, hasieratik amaierar arte. Teknikariak, langileak, euskara zerbitzua, Aubisako langileak, epaimaikideak, guztio. Eta hau guztia esan dizuet laburra izango nintzela, egitarauari edo egitarauarekin jarraituko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Luzia, zure hitz adeitsuengatik eta gari hiri hitza eman aurretik jarraituko dut aurkezpenekin. Gure artean ditugu Euskal Idazleen elkartearen ordezkari gaur gurekin, batetik Jasone Osoro idazlea elkartearen lehendakari moduan, ongi etorri, eta arekin batera Oier San Martin bertako teknikaria, ongi etorri bioi, eta hemen ditu gurekin baita ere Donostiako Koldo Mitxelena literatur lehiaketako 3 kide, 3 irabazle, eta haiekin batera etorri da Donostiako udalaren ordezkari Ana Ibabe euskara zerbitzukoa. 3 kide horiek gainerako Urruzunotar irabazleekin batera izango dira Aubisako egonaldian, gero elkarrekin joango zarete, eta haien izenak dira June Esnal Alzugarai, Ane Barela Etxeberria eta Miren Agirre Gomez Korta Iza. Ondo esan ditutara, bai? Bueno, Donostiarak 3 elkarrekin joango zarete ekitaldia bukatu ondoren Aubisara, eta orain Gari Berasaluze esan dut, idazle eta kazetari zarauztarra, era berean liburuari hitzaurrea eman diona, eta gaur batez ere aurtengo edizioko irabazleen izenak eta erabaki dituzten 5 idazleen, hau da, epaimaia osatzen duten 5 idazleen ordezkari, Gari, zure da ditza. Hizkuntza berritzeko zuzendari anderea, Urruzunotarrak gehituz lehiaketaren antolatzaileak, saridunak, irakasleak, gurasoak, lagunak, egun on denoi, ongi etorri. Pare bat hitz esan nahiko nituzke, batetik epaimaikideen izenean, epaimaikide gisara, eta bestetik, utziko didaten ez, bestela ere hemenago, eta pertsonalki ere bai. Epaimaikideen izenean, aurten Jasone Osororekin, Goiatz Labandibarrekin, Leire Bilbaorekin eta Peru Iparragirrerekin batera egokitu zait lehiaketa honetan epaimaikide izatea.
plazer bat izan da, egia esan, plazer bat da zuen kezkak, zuen pasioak, zuen beldurrak, zuen literatura, zuen eguneroko kontuak, zuen bizitza, paperetan nola islatu nahi izan duzuen ikustea, eta batzuk zein gogotsu, besteak zein heldu, besteak zein indartsu, denetik dago, besteak zein xamur, zatozten ikustea, ikustea, sentitzea, eta euskal literaturak kimu berriak badituela, eta benetan gogoz zatoztela ikustea, benetan posgarria da, Epaimaikideen izenean, beraz, zorionak guztioi, zorionak egin duzuen lanagatik, zorionak aleginagatik, zuek saridunak zarete, beti esaten da sarietan saridunak eta zaurituak ere egoten direla, batzuk zaurituak izango ziren, beraien lanak ez direlako sarituak izan. Oiei ere, beraien aleginagatik animo eta zorionak, ezta. Eta bestetik, eskerrak ere emon ditugu, kasu honetan, Eusko Jaurlaritzari. Urruzuno lehiaketak urte asko dara matzalen, aipatu dugu, 32. aldia da, eta zuzendariak esan duen moduan, Luziak esan duen moduan, belaunaldi batentzat baino gehiagorentzat, eta gaur egun euskal literaturan, edo euskal gazetaritzan, edo beste hainbat esparrutan erreferente den jende askoren abi izan da, eta abia puntu izan da nolabait Urruzuno. Beraz, horrelako ekimenetan sinisteagatik, eta ereiteak duen garrantzia ikusteagatik ere, eskerrik asko, eta horretan segi desan espero dugu, eta horretan segiko duela Eusko Jaurlaritzak, eta beraz, eskerrak eman nahi dizkiogu. Hori nolabait epaimaikideen izenean. Pertsonalki, luze itzengo nuke, baina saiatuko naiz laburra izaten. Gaur, lantoki askotan, edo eskoletan, edo leku askotan, nolabait kurtsoaren edo ikasturtearen hasiera ere bada. Eta, ikasturte hasieran beti ilusioak eta gogoak eta helburu berriak eta izaten dira, eta nik goratzen dut, hor zuen artean 4 aldiz egotea suertatu zitzaidan, zuen adina nuenean, 4 aldiz egotzea ona, sari hau jasotzera, 80an, 81an, 82an, 84an. Eta niretzat behintzat ikasturtearen hasiera gela honetan hasten zen, ikasturtearen hasiera oraindik akaso ezagutzen ez nituen lagunekin, banekien harreman berriak eringo sortuko zirela, egun honetatik, ondokoari begiratzen diozu, hori, ze pelele itxura daukan, ze guapo den beste hori, ze guapo den, ze maja ematen duen, nongo gote da, liburu hartu, begira ze ondo idazten duen, dena zen deskubritzekoa lehen egun horietan, ezta? Gero, egonaldia, bidaia, harremanak estutzeko aukera zetorren, eta horrek, urtez urte, putzua osatzen du, ureztatzeko ura ekartzen du, eta gure kasuan, gauza asko sortu ziren hortik, lubaki banda bat, esango genuke, urruzunotar askoren artean sortutako harremanari esker, eta bar, ezta. Beraz, Urruzuno guretzat ikasturtean Kontxako bandera zen, Himalaia zen, Championsa zen, Frantziako turra zen, euskal idazle izan nahi zuen batentzat, Urruzuno zerbait handia zen, ezta. Eta eskolan akaso ez genituen notarik onenak aterako, edo gurasoak edo irakasleak ez ziren hain gustura egongo gure aleginekin, edo gure notekin, edo gure jarrerekin, baina gero urtean behin ona etortzen ziren, eta ikusten zuten, hemen sari bat ematen zigutela, eta sari hau bezala, beste zerbait ere egiten genuen, eta irabazten genituen gauzak, eta basegoen ze hori, poesiarekin jango dukik, edo poesiarekin lortuko duk aurrera egitea, edo nolakoak ere entzuten genituen, eta hori nabarmendu nahiko nuke, aipatu da, zein garrantzitsua den eskolaren papera, familiaren papera, baina, batzutan, ez dakit, aristi batean eskurrak ez ezik, abarkabean beste zerbait heltzen da, eta beste zerbait ere loratzen da, Orduan, aristi batean lizar bat edo pago bat agertzeak ere, baduka bere xarma, bere edertasuna, polita da hori ere, eta beraz, ereiten den horren kontra aritzen baldin bazarete ere, utzi bidea egiten,
eskolako liburuak ez ziren gainerako liburu guztiak irakurtzen omen nituen nik esate baterako, ez da? Bueno, liburuak irakurtzen dituzuen bitartean, bejonda izuela, ez? Beste zerbaitetan aritzen ezaleten bitartean, beraz, animo, segi gustokoena duzuen hori egiten, segi hasia ereiten, hasi hori batzuentzat gustokoa izango da bestentzat, ez? Pablo ikusten dut hemen, eta gore bada, bere aurrean hitz egitea, eta ikustea, batzuentzat hasia gustokoa, beste batzuentzat ez, baina ereiten denak beti loratzen da, beti kimu ederrak ematen ditu, eta beraz, eskerrik asko hasia erintzen duten guztioi, hasia eriten duzuen guztioi, eta lanean ari zareten guztioi, beraz, zorionak, gozatu saria, eta saria baino gehiago batez ere, hemendik aurrera sortuko den zuen arteko konplizitatea, harremana, eta hori guztia. Batzuentzat lehenengo aldi izango da, beste batzuk ja errepikatuko zenuten, akaso, beraz ezagunak izango zarete bat baino gehiago behar bada, eta bueno, lehen aldiz datozen ere bidea erraztu, zuen arteko konplizitate horretan lekua egin, eta gozatu. Mila esker, eta no sei. Eskerrik asko Gari, zuri ere, zure hitz sentituengatik, eta aurrera jarraituko dugu ekitaldearekin. Orain bideo bat ikusiko dugu, bideo laburra da, 3 minutu eta gutxi irauten du. Bideoan ikusiko dugu, pasaden urteko edizioan, nola garbi agertzen baita disfrutatu zuten iazko idazle sarituek egonaldian. Batetik lehenengo agertzen da gaurko ekitaldiaren aurreko urteko ediziokoa, eta gero Aubixa baserria dago Elgoibarko mendian, toki ederra da, eta ara joango diran izango dute egonaldia, eta gainera suerte handia dute, hango etxeko Andrea, Maritxu dalako. Gaur ezagutzeko aukera izango duzu, hemen bertan dagoelako, berak emango digu ekitaldiaren ostean 11-etakoa. Hor ari dira jotake lanean, eta badakit hori ere disfrutatuko dugula. Bideoaren egilea Gabi de la Maza da, Txatxangorria, interneten euskal karaoke ezagunenaren egilea da berak egin du montajea, eta besterik gabe ikusi egingo dugu.
Eskerrik asko Gabiri ere, ari zor diogu eta montaje eder hau. Eta orain bai, ekingo diogu sari banaketari berari. Horretarako beste bi laguntzaile ere baditugu, orgoiko bulegotxo horretan, zuen lanen testu zati aukeratuak irakurriko dituztenak. Txandaka, Maitane Izagirre eta Ignacio López de Arana ditugu. Txandaka, zati aukeratu horiek irakurriko dizkigutenak. Ekitaldia, sari banaketa bukatu ondoren, kanpoan hamaiketakoa dugula zai ikusi duzu, eta esan dizuet. Horren aurretik argazki bat ere egingo dugu. Hemen justu atera eta ate ondoan badago txoko egokia horretarako, eta argazki batzuk egingo ditugu, argazkilaria badugu, gurasook ere noski izango duzu aukera, argazki hori jaso nahi baduzu egiteko. Eta besterik ez, sari banaketa ekitaldia era honetan egingo dugu. Hemen lehenengo lerroan jarrita zaudete testu zatia entzun, eta nik esango dut lanaren izena zein dan eta egilearena ere bai. Eta orduan, mesedez, egilea jeiki eta han zuen eskerretik, hango eskaileretatik igo, eta jasoko duzue batetik liburua eta bestetik gaurko ekitaldiaren oroitagiri bat, diploma bat. Liburuan, ez dakizu honontzat, daude jarraian idazlan guztiak, bai prosakoak eta bai olerkiak, eta bukaeran badago beste zera bat, zerrenda dagoeneko luze samarra jasotzen duen 86ko lehenengo edizio hartatik ona irabazle izan diren idazle guztiak modu alfabetikoan zerrendatuta. Eta besterik ez, Ignacio eta Maitane. Orduan urruntzen duan burdinotxa. Ateak istean egin duen danpatekoa. Badoa, ofizialak alde egin du, jakin mina aseta edo egitera zetorrena burututa. Eta bakarrik utzi du bere borreroarekin. Oialak tarratatzean sortzen duen zarata. Argi itxugarria. Susurla. Zer modu zaude? Barkatu suertatu den etentxoa. Itzul gaitezen gurera. Nun geunden? Bai, zu larrutzeko pronto nengoen. Bai, lizka itzazu begiak, oi daitezela argira. Edo hobez, ikusiko duzuna espaizaizu gustatuko seguruenik. Begiak dizdira zaurigarrira ohitu zaizkio. Aurrez aurre, flexo bat jarri diote. Mai baten aurrean eserita dago. Ez dago ezer gainean, bai, badago. Bere aurrean, iluntasunetik zuzenean jaioko bailiran, bi esku ageri dira. Besoen goialdearekin batera. Idazlanaren izena Lubiankan. Egilea Gasteizko Ekialdea Institutuko Peru Amorortu Barrenetxea. Inoiz ahaztu ezingo dudan 7 hitzez osaturiko esaldi bakarreko agurra izanagatik, latza egiten zait idaztea, mingarria akaso. Nik neuk umexaloan nintzela oihukaturiko 7 hitz, besterik ez. Ez dira inoiz oihukatu ditudan hitz gogorrenak edo arriskutsuenak, ez da urrik eman ere. Izan ere, esandakoa arbuiatzetik urrun, harro sentiarazten nauen esaldia da. Hainbestetan adorea zein amorrua pizteko erabili izan dena. Orduan, zergatik dira nire amoesgaiztoaren parte? Leku eta une okerrenean esan nituelako, nire bizitza eta gehien maite nituenena hankaz gora utziz. Idazlana gerrako hizkuntzan
egilea Gernika Institutuko Naia Luzarraga Ellis. Ostia, kontu hau eta zizketan astearekin batera, kanpoko munduarekin dudan konexio oro galtzen dut. Oraingo deskonexio honek autobus geltokian txirrina esakatzera eraman nau. Urrengo geldialdian jaitsi eta oinez egingo dut aurretik dudan bidea. Bizitza osoan zehar nire buruari galdetu diot, ia nire buruan bueltaka dabiltzan gatazkak, beste norbaiten barnean aurkituko nituzken. Edo ia nire milioika galderentzako erantzunak norbaitek emango dizkidan. Honeta ziur nago beste pertsona askoren barruan, hau aurkitzeko gai izango nintzatekeela. Zergatik ezin dugu bizitza komplikatu? Idazlana Anbotoko dama, idazlea Igorreko Arratia Institutuko Leire Aginaga Etxabarria. Lehen ezpaitut esan dezadan, orain prosa A mailako lanak irakurtzen ari gara orain eta saria banatzen, prosa A mailako idazleena. Erlojuak bere olerki amaiezina susurratzen dio belarrira. Tik-tak. Bizitza berandu dator beste behin, eta bera geltokian dago behatz mamiak eta sudurra izoztear dituelarik. Azken aldian marmolezko eskultura batzen antza du. Zurbila, mutua, hotza. Hala ere, enau harritzen, urtaroekin batera aldatzeko ahalmena duelako, eta udaberrian irribarrerik politena oparitzen didan bezala, udazkenean kafetegi arrotzetako usain, doinu eta istorioak ekartzen ditu, bere praka odolestuen zimurretan. Idazlanaren izena ezezagunak, egilea Amoribieta Etxanoko Lauaxeta ikastolako Maria Kaskon Urizar. Orain prosa A mailatik prosa B mailara pasako gara. Etorri haiz, hasi zait bere ahots estiarekin. Etortzeko zalantzan egon naun, baina emandako hitza betetzea erabaki dinat, erantzun diot. Ez aiz damutuko, gora iritsi aurretik, bide luzea dinago egiteko. Beraz, hobe dinagu lehenbailen mendian gora igotzea, errandit. Jarraian, eskutik hartu nau, eta iluntasunean berrena murgildu gara. Ontzak bezala ikusten du gaueko basoan. Ni ordea, ez naiz bere itzal kurbatuetik haratago ikusteko gai. Hala nola, ontzak eisatzen duen arratoia bezalase. Nora ezean, lehenago ala beranduago iritsiko garen esperantzarekin. Idazlana, Maitasuna Zua. Egilea, Gasteizko Armentia ikastolako Aratz Fernández de Pinedo.
Jule hortozik zebilen tapizaren gainetik. Logelako panpina guztiak banan lurrean jasartzen zituen alfombraren bilo gozoek oinazpietan kilikili egiten zioten bitartean. Leiotik zetorren ostargiak argi dizdiratxuz hornitzen zuen lotegia, eta egun senti hartako haize leunak udaberria hurbil zegoela nabarmentzen zuen. 4 panpina zituen, baina tefesta haietan bakarrik 3 hartzen zuten parte. Izebak, amak eta aitak. Aizpa oso txikia zen nagusien elkarrezketak entzuteko. Horregatik etzen korruan esertzen beraiekin. Izar berezia zen, bereziki gorrotagarria. Idazlana 3 aurpegiko txanpona. Idazlea Ondarruko BHIko Lore Txakartegi Alvarez. Pizza ziztrin bat oskailutik atera du. Apal zuri eta hotza hartan hilabete bat baino gehiago daraman ura. Antzekotasun ugari du pizzarekin eta orain konturatu da horretaz. Nire bizitza osoa bakarrik eman dut, beldurrez eta gezurrez egindako kaiola hotz batean. Nire oskailuan bizi izango baniz bezala sentitzen du neure burua. Mikrouinean sartu du pizza, eta gazta nola urrestatzen den begiratzen dabil. Ohera sartu da, iluntasunak hiria besarkatu duen unean. Belztasun hori da gauean musu bi eta besarkada handi bat ematen dion bakarra. 2 orduren buruan, etxeko ate zarraren soinuak esnatu du. Bere gurasoen ahots maitagarriak entzun ditu bere logelaren bakardadetik. Heldu dira lanetik, eguna amaitzear dago. Kontatuko dietek eskolan gertatutakoa? Merezi ote du, ulertuko ote dute. Galdera burrumba da horrekin geratu dalo. Idazlana bakardadea. Egilea Gasteizko Armentia ikastolako Maitane Lekuona. Berria jaso eta urrengo goizean bertan, Bob paseatzera atera behar nuela aitzakiatzat jarri eta martxan jarri nintzen. Kaxa txamarraren azpian ezkutatu nuen eta bidean lore batzuk jaso nituen Mariari oparitzeko. Bere sekretua kontatzea nahi banuen garrantzitsua zen gure harremana ondo hastea. Pauso azkarrak emanez ninduan aurrera, inoiz aurretik sentituen nuen egon ezin batek mugitzen ninduen. Urduri nengoen, eta behin eta berriro errepasatzen nuen Espainia mugituz, marmarka, bezperan prestatutako gidoia, amonari azalduko niona alegia. Idazlana altxorrik preziatuena. Egilea Ordiziko Jakintza ikastolako Iratxe Garmendia Eguzkiza. Minutu eta hurrengoa.
Urrengoa, zein hitz arrunta. Arrunta baina gupidagabea. Gupidagabea eta beldurgarria. Lierni, 2 minutu eta eszenatokira. Bai, konturatu zarete, urrengoan ni naiz. Nire aurreti zijoan mutilak, Jonek, amaitu du bere emanaldia. Itzela bestu du gitarrarekin batera. Txaloak, aurrera Lierni, bat-bateko isiltasuna. Nire oialatzetik eszenatoki erdiraino doazen pausuak baino ez dira entzuten. Pausu hauek zehatzak, irmoak izan behar zuten, baina ez dudatsuak. Lotxatiak, beldurra dirazten duten pausoak. Oholtza erdian nago. Idazlana beste egun bat, egilea Gernika Institutuko Lierni Gregorio Zabala. Eta orain prosatik poesiara igaroko gara, orain olerkiak eta bertsoak entzungo ditugu, A mailako laneekin hasita. Zeu akabatzea da erremedio bakarra. Egunerokotasuneko zulo beltzean, gorrian, zoriontsu den bakar bihurtuko zara. Maitasun frogatzat ez du ulertuko zozo hartalde zale orok, ez da zeuk ere ziur. Hala ere, maite zaitut. Idazlana soka gainean, idazlea Lekeitio BHIko Olatz Marti hartu aiestaran. Hiriko argien artean galdurik, zu eta ni, farolen itzal batetik bestera eskutaketan. Trafikoaren zaratak isildu ditu gure barre urduriak, euriaren gandik iesi igo ditugu eskailerak. Leioan eseri gara bata besteari begira. Nola da posible gizartearen joan etorri frenetikotik, hain gertu egon eta hain absente egotea, munduaren erreginak bagina nola. Eta ez dakit nola den posible, baina momentu batez badirudi gure eskuekin zuil-zuilik, euriaren melodia zuzentzeko gai garela. Idazlana gorroto nuen poesia, egilea Arrasate BHIko Maria Osez Saiz. Marea jaisten denean, ondarra bakarrik geratzen da. Urak egiten dizkion laztanak, fereka goxo horiek, faltan botatzen ditu ondarrak. Orduan, uraren zain geratzen da, beste egun bat, berriro ere, beti bezala. Badator ura berriro. Berriro sentituko ditu haren laztanak, berriro sentituko du haren freskotasuna, berriro sentituko du haren bizitza. Idazlana nerabezaroa, idazlea Donostiako Santo Tomas Lizeoko Lorea López Ederra.
Eta orain poesiako lanekin jarraituz, B mailako lanetara igaroko gara. Aizea dator ifarraldetik, lastanduz negu zarpaia. Izotz artean izalia da, zugar oromen bataia. Hautsi artean sentipen oro, esitu zuen zarraia. Izostutako bimalkorekin, berotuz doa masaia. Zurrumurruei gaientzen zaie elur maluten ardaia. Eguzkibako arratz beltzean, zuriz jantzi da otsaia. Bertso sortaren izena Otsaila. Egilea Azkoitiko San Jose de Floreagako Julene Iturbe Epelde. Zer maite dudan galdetzen didate. Naiz eta dudana maite dudala esanez aldentzen naizen. Maite dudana. Dudana maite. Kanpoko mamu guztiek barruan diraute, itxiz maitasunaren hainbat ate. Horren beste burua uste, ezaba litezkeen hainbeste kalte. Baina nola ez, genitalek definitzen naute. Idazlanaren izena, Pikoitza, trantzea, transexa. Egilea, Gasteizko Armentia ikastolako Aroa, Arrizubi eta Barredo. Guazen suabe, zuetan ni parez pare. Eskuburdinari gabe, geure buruaren jabe. Gozoa bezain gazia den zaporea. Pizkana indargabetzen den kolorea. Maitasun itxuaren freskura bihurtzen denean baitura, sentimentu traidorea. Jada bion arteko joskura, ezote da bihurtu lotura. Enai sinoren lorea. Guazen suabe, zuetan ni parez pare. Eskuburdinari gabe, geure buruaren jabe. Olerkiaren izena, Aske. Egilea, Beasain BHIko Mali Aiestaran Iparragirre. Pixkanaka ikasi zuen maitatzen. Eta pixkanaka maitatzen ez jakiten. Egun batean txoriak kantatzen ikasi zuen arte. Orduan hasi zen poesia errezitatzen. Olerkiaren izena, Egaka. Egilea, Laudio ikastolako Aizea Urkixo Gorostiaga. Erortzen naiz eta jauziko naiz. Baina altzatzen naiz eta goratuko naiz. Zuri esker.
Ametsak ez dira desagertzen, hor diraute, nik landu zain. Ez dago amore materik, ez dut etxiko. Zuri esker. Ez dago suminik, zoriona da nire jabe. Egoera gogorrenetan ere zoriontsu izaten ikasi dut. Eta zoriontsu naiz. Zuri esker, ulertzen nire hitzak? Olerkiaren izena, zuri esker. Egilea, Oiartzungo Haurtzaro ikastolako Laiene Aranburu Gorrotxategi. Tira, horraino, banatutako sariak, mila esker Maitane eta Inazio, zuen irakurraldi ederragatik. 17 sari banatu ditugu, 17 lagun etorri zarete gaur ona, eta 3 adierazi digute aldez aurretik gaur hemen egon ezina. 3 horiei etxera bidaliko diegu, bai oroitagiria, bai liburua. Eta 3 horiek dira... Lehenengoa, lana Homo hominis lupus lekeitio BHIko Ainhoa Gogenola Urrutia, prosa ako lana izan da lehenengo hau. Bigarrena, zuretzako hitzak, Urretxuko Josemari Iparragirre BHIko Alaitz Estonba Loinazena, poesia ako lana. Eta 3. Bizitza, Gernika BHIko Naia Gerekiz Uriarte, poesia ako lana 3. hau. Eta orain bai, ekitaldiari amaiera emateko ohartxo batzuk bakarrik esatea. Lehen esandakoa, oraintxe bertan atera eta hemen argazki bat egingo dugu talde osoa, mahai burukoekin eta gurasoek izango duzu aukera, nahi baduzue argazkia egiteko. Bestetik hemen karpetatxo batzuk ere baditugu, banatu dizuegu oroitagiri hori, eta hori, nahi baldin baduzue sartu karpetatxo horretan, gogorxeagoa baita, iritsi dadin hobeto etxera aukera duzue, eskuragai, norberak hartzeko. Gauza bera liburuarekin, ale bana baduzue, baina etxera eraman nahi baduzue, beste aleren bat, horiek agortu arte behintzat aukera duzue, norberak hartu eta eskuratzeko, aleren bat edo beste. Eta azkena, eta hau garrantzitsua da, lehen ere idatziz esan zitzaizuen, baina ekitaldia erabat bukatu eta autobusak eramango ditu hau bisara, anaziko da egonaldia, eta amaituko da, aste honetako ostiral arratsaldean, arratsaldeko 5:00 duzue itzordua Elgoibarko autopistako irterako ordaintoki ondoan badagoan aparkatoki bat, aparkagunetxo bat, uase duzu, beraz, topa gune, ostiral arratsaldeko 5:30. Orain joango zarete argazkiak eta amaiketakoaren ondoren, Maite Franco eta June Oleagarekin batera, autobusez, ara, ez da egiten hemen dauden, ez ditut ikusi, bai, barkatu. Ondo esan dut oharra ostiralekoa? Arratsaldeko 5:30 Elgoibarko... Bai, hori ikusi nuenik paperean. Han dituzue beraz arduradunak, zalantzaren bat baldin baduzu egonaldiari dagokiona, orain izango dugu aukera, elkarren berri izateko. Mila esker berriro ona etortzeagatik, amaiera eman diogu gaurko ekitaldiari.